Telebistaren kontsumoa jaisten dabil, baina plataformetan aldiz, hazten dabil. Badakigu plataformetan gehien kontsumitzen den hizkuntza erdara dela, baina guk Donostiko kaleetan galdetu nahi izan dugu euskarak ia zelango presentzia daukan. Zein da gehien kontsumitzen duzun ikusentzunezko produktua? Pelikulak edo Netflix eta horrelako plataformak gehien bat. Instagrama errango nuke. Niko bai. Netflix edo lako plataformak? Horik ere bai. Bueno, Oso gitxi, bai. baina bai. Eskurago duzu Instagrama edo lo que sea mobilangatik, nik errango nuke hori edo. Bai. Amazon Prime. Gehien ikustotena edo YouTube edo EITB. Sare sozialak barruen dauz, Instagram, TikTok. Instagram. Nik Twitter. Bai, YouTube. Telebista, euskaraz edo erdaraz ikusten duzue? Euskaraz aldutenin, mino gila da aukera honitzik ere ez dago, orduan pues, orokorren erderaz, ez dagoelako aukerarik. Nik apenas ez da telebistarik ikusten. Eta pelikulak eta? Bai, gehien bat gazteleraz, bai. Erderaz gehien bat. Batzutan bai, igual euskeraz saioren bat, baina oso gutxi. Erderaz konsumitzen dut guztia. Zeren euskaraz dagoen aukera behintzat, igual iruditzen zait, bai dela entretenigarria, adintarte batzuentzako, baina nire gustoentzako nahiagot beste gauza batzuk ikusi. Gehiago gaztelaniaz, bai. Gehiago esaten dozunean, sabiz esaten, euskaraz be ikusten dozula, ezta? Bai, egia esan da bai. Albistegia ikusteten, eski egia esan da ez da telebistegi ikusten, orduan batzutan euskeraz ikustet bai, albistegia edo kirolen bat. Pelikula ikusi dituzue euskaraz, zuen bizi osoan. Ez asko, bai, 10 bat. 8, 10. Txikitan guztiak eta gutxi. Txikitakoak igual ez dakit, baina... Bai. Izenbururen bat? Doraemon. Artxiki, telesail bat zen. Mitiko. Nik etxok izan patxe beste, horretxe beste lagun bat. Batzuk ikusi ditut, gehien bat, igual ikastolan jarritakoak eta hori, baina ez dakit esaten zenbat konkretuki, baina batzuk bai ikusi ditut. Haunitz arra nuke. Pila, gehiago evidentemente erdaraz, mino. Takit zenbaki bat erraten ere, ez, mino. Bai, asko. Iriku txikia, adibidez. Edo Doraemonen danak. Nik azkenkoak usun ondula gutxi Harry Potterrenak euskaraz. Eman zituzten ETV-en eta nahiko kuriosua zantzen, bai. Txikitania guztiak, nik esango nuke, eta duela gutxi ikusunen bat aurrek urtean edo horrela, baina pelikula, hasi como tal. Zenbururen bat? Arintzen pentsatzen eta no me sale, me kiriku, baina ez dakit, handia ikusi dut. Badakizu zer den 11? Telebista bat? No? Telebista? Edo 11 zenbakia, oke. Bai, telebista, Ez, osea, me suena, baina ez dakit zer den. 11 telebista? Bai, uste dut baiet. Ez... Ez nekixen, ez dakit. Nik ez nekin, ez da. Me suena baina ez dakit. Ez duzu ikusi nioiz bez 11? Telebista bat. Ikusten duzu 11 telebista? Bai, zerbatxe bai, gutxi. Onartzen dute gutxi, bai. Nik ez. Nerista. Ze motatako programak ikusten dozuz edo ze motatako programak ustetan jatzuz? Egia esan nik ez dut asko telebistarik ikusten, baina depende momentua, igual denbora pasa egiteko humorezko programak edo olako telesaioak edo bestela mota guztitako krimen edo fantasia, asko gustatzen zait. Ikusten dut La Resistencia, adibidez, bronkanon programa hori, estilo hortako, Kontzertuek direktuen ikustetas asko, baina telebista holan izotuta kanal bat jarri oso gitxi. Segun momentua, ez? Igual, un poco salseola batzutan, beste batzutan, ez dakit, informatzeko danetik, uste dut. Nire ustetan gauza bada igual ikustea eta gero gustatzea, hacerlo por morbo. Eta gero gauza bat da hori berez interesgarri izate edo ez. Niri dokumentalak eta olakoak gustatzen zaizkit. Ez zetki ikusten egia esan da. Batzutan gaur egungo gai bat debatea eramatuten eta baina gehiagia ez ikusten.